nire barruaz ohartzen banaz, eta nire barruan dakatena eozer gauza delare onartzen badut, ordutik aurrea, zehose inezake kontzienteki kanpun, ekintzan bat inezake kontzienteki kanpun. Ez bada hala, kanpun intzen itzake, ekintza pila bat. Bitu, bizitzan urte, ordo, ekintza, titulo, proiektu, hankasartze, patinada, denetikan indugu, binoitatik, kontziente zenbatetan izan duga. Zenbat disfrutatu jugu naiz sufrimendua zakaten behakin, zenbatetan egon duga orainean benetan. Eta orainin egon ez ganoik, no galditu dira. Zenbat ikasketa jondia, batzutan hobe, bestean okerru, zenbat nekasun kontzierto, zenbat grabazio, zenbat ensaio, zenbat ordo, zenbat eta izan naz kontziente benetan. Eta guan beste erabatea, zenbat gauzataz edo esperientzitaz ohartzena, kontziente izan zen esperientzitaz. Askotaz. Ez bereziki memoria aparta dutelako. Dezente intenso godia. Dezente zure osotasuna sartua do. Ez da, intelektual bat inbertzulako intzula, ez da hola. Beste bizipen bada. Bueno, oain arte konpartitu duguna jakinta, nire bizitzan oinarria, ez? Nire bizitza dastatzin, bizitza bizitzin funtsa nire barruan dakaten hortaz ohartzin baldin bado, zenbat denbo eskaintzen jo nire barruai lantziri? Kirola iteut, ongi elikatzena, ez janari ekologikoa, kilometro zero, bertako baserritarra josila, kuzinatzekun erne noze, ja. Bado lana, Bueno, norbeak nahi aina. Zein da proposamena? Barruaz ohartu eta barru horrei denbora eskaini. Ez duzanek begiak itxitean bertzunikan zean mendipunta batine. Ez. Etxetik atetzen zen bezala, kotxi arrankatu edo autobus hartu, ez da goinez ibile, zein nola jentzun, ematen zuen pauso bakotxaz, ohartu. Hoi da, ohartu, hor zaude edo ez zaude. Erdibiria, hau guri aspaldi aipatu ziguten terminoa multitask esaten den hori ez, zeregin asko batea egiten juna. Bueno, zerebruk ez omen du gaitasun hori. Zu egon zaitezke gauza bat egiten, eta egon zaitezke beste bat egiten. Eta gauza hori jauzen zu, hau egiteko. Eta hori jauzen zu, hau egiteko. Eta badirudi, bai, ez nik egiten gauza asko batea, bai? Txiste oso da. Gizon batek. Kontatzen bitu, azkenin bakit bi gauza batea egiten bitu. Hemen, bizarra mozten aina eta lurra dena guztitzu, bi gauza batea. Batazo hartzen eta bestiaz ez. Ez du hain garbi, ez omen du hain garbi, gure garuna bi gauza batea egiteko gai ote den. Ikentu, bi gauza batea guri iruditzen zaigu, bi ez lau 8, 10, 16 batea egiten izala, bino sukalden ikusten da garbi. Tipula zartaian sartuzun momentutikan, eta hor aiza pixka errausten. Patata zuitza jauten animaza, aukera asko daude, zartaikoa pixka beltzatzen hastia, edo patatan azala hain fina ezatetzia, edo jata bilatzen bat patata azala eta beste azal mota bate airin amateko aukera handia daude, edo ez. Kafian astutzen izala, telefonoa behitzen animazu, zera, WhatsAppen batu dakazulako, Segi, ikusiko zu. Segi kafea eta segita zenbat azukaria botatut, bota bali matut, edo ez dira, ze botaut. Barrua ierneotia. Gure barruan dakagun hortaz ohartzia baldin bada bizitzako sekreto handinotako bat, ze horrek ematen digu albidia bizitzen eigan edo ez, ohartzeko nola bizitzen eigan, ez dakit, gure filtro handina baldin bada hoi,
zenbat denbora eskaintzen jo horrei? Badu aukerik denbora eskaintzeko, edo arreta eskaintzeko?